Non hori, noatzen nuen bakoitzean, zure traste horrek ernatu izen ziata. Okerrena banoia izan da, dumba osoa. Eta Lazaroren eta igabeko eskulak, zer ez aldeik dira horretaz? Eta sorkerire zuruga? Damarizo de puzkerrak? Nere puzkerrak! Aizu, isildu gau guztian ez zea, isilik hau zurez gitarraztarra horrekin, eta... Bali, gitartzar horrekin egiten dut, nahi du gana! Aita nik nire Eta ni ez dularekin? Eta nik nire zirrenarekin. Eta nik nire bagoiarekin. Eta nik nire zurunkakin. Etxe horretan ez da dugun bizitzari, nik banoa! Baina, gazkarazken gara, ja. Baina, bueno, mesede. Aizu, ez da zenuten etxeratea. Baita gramenia zaitu. Elkarrekin bizializateko behar degun gauza bakarra, da, harmonia pixka bat. Harmonia. Barkatu, maixo. Arrazoi osoa duzu. Babo eta kaitu batzu besterik ez gara. Halako etxe ederra eraiki. Bertan bizitzeko aukerak eman. Eta gu, horrela eskertu. Idea badauka. Zati ez dugu egiten festa erba. Hasieratik anazteko horrela hasiko gara. Lehenengo letrak A, B, C. Lehenengo notak do, re, mi. Do, re, mi. Do, re, mi. Lehenengo hiru notak dira. Do, re, mi. Do, re, mi. Eta orain guztiok batera.